Kaixo, gaur urriaren 3 da astelehena, ongi etorriak magazinera. Gaur ere, beti bezala, bi elkarrizketa izanen ditugula. Lehenik eta behin, Koldoa Matriarekin egonen gara, bera Orreaga Fundazioko lehendakaria da, eta hain zuzen ere, han egin dute orain berriki eskultura aski berezi bat, Orreagako gudu hori oroitarazteko, eta guzti horretaz arituko gara solasean. Eta ondotik, Laura Elizagoien, Etxalarko usategietako gidarekin egonen gara, hain zuzen ere urriaren 1 irekizelako urtero bezala usategi uso harrapaketarako epea, eta ekimen aski berezi honen kontu solasteko, erran bezala Laura izanen dugu gaur platoan hemen magazinean. Baina az gaitezen beti bezala edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1956ko urriaren 3an, Txomin Irala, Bergarako ondasunak saldu eta Hego Amerikara konkistatzera abiatu zen. 1700ko urriaren 3an, Carlos Bigarrenak testamentua sinatu zuen, Austriarren edo Habsburgotarren dinastiari amaiera emanez, Espainian eta Felipe Bosgarrena, Espainiakoa izendatu zuen lehen Borboi leinuko erregea. Eta 1980ko urriaren 3an Bigarren Mundu Gerra ondoren zatituak zeuden ekialdeko eta mendebaldeko Alemaniak batu ziren. Eta 1984an Goenkale telesaila ETB batean estreinatu zen. 2018ko abenduaren 21an amaitu zen. Azkenik 2013an Lampedusara zioan ontzi bat ondoratu zen eta ondorioz Somaliako eta Eritreako 376 migrante hil ziren. Bizirik erreskatatuak 158 izan ziren, baina beste Mediterraneoko uretan galdu ziren. Ikus dezagun zer dagoen agendan aste honetan. Bihar asteartean Nafarroako basoak izeneko hitzaldia egonen da Iruñako geltokin Miguel Mari Elosegi, luze, basozain eta bertsolariaren eskutik 7etan. Baitere, epizentro mikroerakusketa zikloa Labagunean, Iruñan hain zuzen ere, 7etan. Asteazkenean, pentsioak eta emakumeen egoera hitzaldia, geltokin ere bai 7etan. Hortzegunean, Olaia Intziarteren kontzertua Totem Aretoan 8:30. Eta ostiralean, Korri Kuru Korri aurrentzako antzerkia Zibibox Sanduzelain 6:30. Azkenik, Basotik itsasora zinema eta dantza, Zizur Nagusiko Kulturretxean 8:00. Eta ikus dezagun astelehen honetan zer dagoen egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen azalean, sepsi bidezko ospitalaratzeak urtean 200 heriotza baino gehiago eragiten dituztenak 17% jaitsi dira. Osasun sailak patologia horren aurkako plan estrategiko bat ezarri zuen 2016an infekzio baten ondoriozkoa. Antibiotikoen erabilera hobetzeak patogeno multierresistenteen maiztasuna murrizten du. Argazkian berriz Osasuna eta izenburuan berdinketa heroikoa. Osasunak gol polemikoa gainditu du, Kike Garziari esker bat berdindu du, eta gizon bat gutxiagorekin eta Benzemak penalti bat huts egin ostean, Real Madrilen setioari eutsi dio. Berri gehiago, Gaztelu enparantzako bizilagunak mobilizatzen hasi dira. San Ferminetan larriagotu egin zen zarata eta zikinkeriak nazkatu egin zituen. Baitere 124 hildako Indonesiako estadio batean istilu bortitzen ondoren. Eta Diario de Navarran lerroburu nagusian, argazkian Kike Garzia gola ospatzen eta izenburuan Osasuna imperiala. Gorritxoek puntu heroiko bat lortu zuten Bernabeun irudi kolektibo handiarekin. Nafarroako etxeetan instalatutako eguzki potentzia irokoiztu eginda urtebete baino gutxiagotan, dio beste lerroburu batean. Eskaera kopurua areagotu egiten da, argiaren igoera berrien beldur. Azken berri batean, orain batek adarkatutako artzain bat hiltzen da Munian dela Solanan. Gara egunkarian, ekotopaketak ekimenak erakunde ekologista berri bat eraikitzea proposatzen du.
Portugaleten 500 lagunek eztabaidatu dute krisi ekosozialari buruz eta euskal ekologismoaren hauts guztiak bilduko dituen eragile berri bat eratzeko konpromisoarekin itxi da. Beste lerroburu handi batean, senideen kode erreferentzial eta aurreratua lortu dugu. Kilometroak 2022, beste berri batean, formatu berria eta konpromiso berritua. Eta albiste gehiagotan, langile bat hilda abeletxe batean, orain batek eragindako zauriengatik. Eta 125 pertsona hil dira Jaban futbol partida baten osteko istiluetan. Eta Euskal Herria Irratian, abeltzain bat hilda Muniainen lan istripuz. Orain batek adarkatu zuen 52 urteko gizona atzo goizean. Eta gehiago, Osasuna, Real Madrilen amesgaizto. Azkenik, UPNren inbertsio politika kritikatu dute taldeek. Gaurko eta biharko eguraldia. Astea giro egonkor eta lehorrarekin hasiko dugu. Zerua ia oskarbi egongo da, goi-hodeiren batekin eta behe-hodei batzuekin kantauri isurialdean. Behe-lainoa agertuko da barnealdeko toki askotan eta baliteke bailara batzuetan goiz osoan ez jasotzea. Kostaldean eki osagaiko haize ahula ibiliko da eta aldakor gainerako lekuetan. Asteartean ez da ia aldaketarik espero, oskarbi egongo da eta beraz eguraldi eguzkitsuarekin jarraituko dugu, goizeko lehen orduetako behe-lainoa salbu. Haizea aldakor eta suabe ibiliko da, arratsaldean ipar haizea nagusituz. Tenperaturan apenas izango den gora beherarik. Aurten jakinen duzunez, Amaiurko gaztelua erori zeneko 500. urte hurrena ospatzen. Ari gara hemen Nafarroan, eta horrekin guztiz ikusteko ez duena, baina ariren bat edo lotura bat duena da Orreagako, 1978ko gudu hori, askoien garaipen hori. Eta hain zuzen ere, joan den hilaren 16an, irailaren 16an, Luzaiden jarri zuten halako konjunto eskultoriko bat, Patxi Aldunate, artistaren obra hain zuzen ere, eta guzti hau Orreaga Fundazioak nolabait ere sustatutako ekimena izan da, eta zorte dugu justo gaurkoan Koldo Amatriarekin Orreaga Fundazioko lehendakariarekin egoteko. Arratsaldeon, Koldo. Arratsaldeon. Mil esker etortzeagatik. Zuei, ditzeagatik. Koldo, zergatik orain eskultura hau? Bueno, astu baino lehen esango dizu gauzatxo batzuk sarrean esan dizu Amaiurkoa gazteluarena eta Orreagarena badago lotura handi bat bien artean. Orreagan izan zen, nola esango genuke, Nafarroko edo momentu hortan Iruñeko erresumaren sorrera. Eta Amaiur izan da Nafarroko erresumaren ez desagerpena baizik eta konkista Espainiatik aterata ejerzitoarekin. Orduan, hor dago lotura, sorrera eta desagertzea. Beraz, bidata garrantzitsu horrez, 1928 eta 1922. Biak dute bere garrantzia. Hori izan zen, Koldo, gure garaia? 1978-tik 1922. Nola? Hori izan zen, gure garaia. Hori izan zen, gure garaian. Beno, eta galdetu idazu zergatik edo nola, guk Orreagan daramagu urte pilo baia hor Ibainetan eta Orreagan bertan antolatzen ekitaldiak gogoratzeko Orreagako batalla zen eta izan zen oso importantea, oso interesgarria, Nafarroko historiarako. Alde batetik, zergatik izan zen batalla hori, hemendik pasatu zen Karlomagnoaren ejerzitoa, Iruñetik pasatu zen, eta suntsitu zuen Iruña. Jendeak ez daki zergatik izan zen, normalean ez daki
zergatik izan zen horregako bataila. Izan zen, pasatu dira hortik eta Baskoiak haien kontra borrokatu zuten, zergatik, izan zen hori motiboa edo txikia. Eta, Koldo barkatu, Iruñatik, zergatik pasazien Iruñatik? Etortzen ziren bertzen honbaitetin mobilizazioetan? Karlomagno, ja gauzaik historikoak, Karlomagno nahi zuen hemen Iberika peninsula jarri zati bat, berak ditu zion La Marca Hispanica. Jartzeko bere erreinua, bere erresumoaren eta musulmanen artean, esango genuke, defentsa bat. Eta horregatik etorri zen alde batetik, Kataluniatik pasatu zen ejertzitoa eta hemendik beste zati bat pasatu zen Zaragoza arte. Hor egiteko Zaragozarekin, erregarekin edo emirearekin lotura bat edo akordio bat hori egiteko Marka Hispanika. Hori ezen bukatu eta ezen ailegatu egitera eta orduan itzuli zen Karlomagno ejertzitoarekin eta horregatik pasatu zen Iruñatik. Eta pasan, erranduten, eramaten dugu behintzat zerbait botin bada etxera. Badago zalantzaz, izan zen joan zen Zaragozara edo itzulerakoan hori izan zituzuen Iruña. Dena den, itzultzerakoan elkartu ziren hemengo Baskoiak eta harrapatu zuten ejertzitoa Horreaga eta Luzaide artean gutxi gora bera, Errozabal deitzen diote baita ere, Errozabal hortik etortzen da gero izen hori Horreaga. Bai, ematen du arraroa, baina badauka bere asunto linguistikoa. Eta horregatik elkartu ziren Baskoiak eta Karlomagnoaren ejertzitoa gainditu zuten, eta hortik pixka bat beranduago beste bi bataila, kasualitatez Horreagan bertan izan ziren, eta 824 urtean izan zen hori Pamplonako edo Iruñeko erresumaren sorrera. Eta hori beti ospatzen dugu. Eta, hemengo agintariek edo gobernanteak ahazten dute, eta zergatik ahazten dute, hori da beste problema bat edo beste galdera bat. Edo zein kasutan, Koldo, zergatik erabaki duzu orain egitea omenaldi hau, memoriarik eta hau? Alde batetik, guk eramaten genuen ohitura edo asmo horrekin egiteko zerbait berezia, alde batetik Ibainetik kendu harri hori, Roldaneko harria, hor jarri zuten, ez omentzeko hemengo gudariak, baizik eta omentzeko inbasoren gudariak, kasu honetan Roldan. Izan zen Roldan, Karlomagnoak zeukan bere garaian 12 pareak, deitzen diote, bere zaldunak importanteenak ziren 12 pareak, eta hemen 12 pareak desagertu ziren hemen, desagertu edo hil ziren. 12 pareak edo 12 pareetako bat? 12 pareak, ezagunena izan zen Roldan zen, eta orain dela 100 urtez, agertu zen la Sanson de Roland ospetsua, eta orduan, lehen bere 100 urte horrena, 1922an gutxi gora bera, Ibainetan bertan montatu zuten Nafarroko gobernuak monumentu bat Roldani. Monumentu hori ekaitz batek bota zuen, berriro altxatu zuten, eta berriro ekaitzak zen arku bat, eta oso ez dakite berezia izan zen, eta
Dena den, ekaitzek bota zuen. Eta hor dago oraindik, hor daude arrastoak, hor mendian, harriak eta guzti. Eta, kuriosoa izan zen, Karlomagnoa beti hemen edo Europan izan du Europaren batasunaren sortzaile bat, baina nola egin zuen batasun hori, gainditzen besteai hiltzen eta genozido bat edo beste bat egiten, leko guztietan. Hori da historiaren alde ez ezaguna edo makiatzen dutena. Eta zergatik esaten dugu hori, jarri zutenean monumentu hori, 1922an esan dut, gero etorri ziren alemanak eta naziak hor iparraldean zeuden, bigarren gerla, eta behin baino gehiago igo ziren mendira ibainetara ohorek egiteko Roldani. Horrezegatik, ze gauzak, hemen... Eta naziek zergatik, baita ere Europaren batasun... Europen batasuna, haiek baita ere nahi zuten Europa batasuna, baina nola gainditzen besteari, hiltzen edo genozidioak egiten, Europaren batasuna, baina bera errege. Bai. Orduan, bere garaian horrela egin zuen, eta zergatik, eske da pixka bat dena nahaztuta dago. Orain, adibidez, promozionatzen ari dira Europatik Via Carolingia. Eta ematen dute, hori izan zen, Europaren batasunaren sorrera edo asmakizun hori egiteko eta ez dakiz zer, eta hor dago, hor daude orain luzein kuriosoa biak, beste gauza bat. Eta horrezegatik, gu itzuliko naiz harira, guk horregatik daramagu urte pilo bat, hori pentsatzen alde batek kentzea, Roldanen oroimena eta gurea jarri. Azkenean, nahiagatu ginen akordio batera, Eluzaide udaletxarekin zen, eta haiek dira lurren jabeak, ibainetako lurren jabeak, eta erabaki genuen, akordioan bien artean, jartzeko Luzaiden bertan, eskultora. Nola baitere beraz, honek hartzen du relato aldaketa bat, ez? Bai. Hor laguntzen da simbologia hori aldatzen, ez? Pasatzen gara Roldanen harri horretatik, orain eskultura... Bai, hori da, gu nahi genuke, hori, ibainetako harriak kendu, Roldanen harriak kendu, baina interes handia daude erdian ez kentzeko hori, adibidez turismoarena. Frantzian edo Europa osoan, Roldan oso, eta Sanson de Roldan oso ospetsua da, eta hortik pasatzen da Santiagoko bidea, eta ez dakiz, eta orduan, momentuz hor dago harria, eta gu, esatzen dugu, behin jango gara kenduko dugu jartzen duena hor, eta hor da, harri bat izango da. Graziosoa da, orain pentsatzen, gaur egun igual Europa gehien batzen duena hain zuzen ere turismoa bera da edo ekonomia, ez? Bai, turismoarena eta horrezegatik hori Via Carolingia baita ere, makiatzen dute historia eta esaten dute Karolo erregea edo Karlomagno izan zela hemen ez dakiz zer benefaktore bat, baina hemen horrela ezin izan. Horrela eta Europa osoan, nola egin zuen bere garaian batasuna, hori, gerlari moduko eta, batatat. Eta, hori da gure intentzioa aldatzea, hori, eta gure historia ezagutzeko modu bat. Eta gu kontatzen hastea ere bai. Hor, aipatu duzu, Koldo zerbait izan zela nolabait ere ezakit simbolizatzen duen edo hasten duen Iruñako erresumaren
sorrera. Orokorrean, zergatik da zure ustez garrantzitsua, Orreagako gudu hori, ez? Ez dakit, izaten alda, nafarrek badugun garaipen gutxietako bat delako? Bai, hori izan daiteke, bai, hori izan zen, esan duzun bezala, pues hori modu batetik hor suposatzen zuen naiz eta ja izan bere garaian nola esango nuke nazio bat eginea, Ducado de Baskonia ditzen zioten, eta baina ja forma hori erresumarena ez zen izaten, eta hortik, bueno, izan zen guda hori izan zen katalizadorea bat alkartzeko, pues hori, hemengo biztanleak edo tribuak edo eta, pues, ja, proiektu bateratu, no, hori, aurrera eramateko, pues, hemengoa, no, eta elkartu ziren, pues, hor, herriberako, no ez, bueno, hori izan zen importanteena, osea, eta hortik ja, pues, Pamplonako resumena hartu zuen ja, bueno, struktura eta Iruñako izan zen bere kapitala, eta gero ja, pizka bat aurreragoa, pues, ja, Nafarroko erresuma, eta izan da, gainean, pues, Nafarroko erresuma, eta garai hortan, entitate politikoa bakarra elkartu duena Euskal Herri osoa. Geroztik ez da izan beste bat, osea, beti izan egon gara, pues, alde batetik edo bestera, no? Osea, beti bakoitza bere aldetik, bueno, 1200 sartu ziren gaztelaniek, hori Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian, baita ere izan ziren ingeleseak iparraldean, eta Nafarroa bere garai izan zen, pues hori, entitate bakarra elkartu zen, pues, komunitate osoa. Eta erraten duzu, Pamplonako erresuma, Iruñeko erresuma, nola da modu zuzenena errateko? Biek berdin erabiltzen alditugu. Biek, erabiltzen, agian ezaguna da, ezagun gehien da, pues, Pamplona, Reino de Pamplona. Zergatik, pues, beti ikasi dugu historia gazteleraz, eta, bueno, oso gutxi ikasi dugu, edo ikasten dugu historia, baina hori beti izan da erderaz, eta... Kontatzen diguten, Koldoz, justo zuk erran duzuna, Navarraldeko kideek kontatzen digute Iruñeko erresuma eta Nafarroko erresuma geroztik sortu zela nolabait ere arrazoi defentsiboengatik, ez? Hein batean, nolabait ere, ez? Bueno, ez dakit, pasa toki bat da Nafarroa, akaso zentzu horretan, momentu batean zaurgarria, vulnerablea, atakeak izaten alzituen, ez? Eta hor, momentu batean behar zen nolako estrategia bateratu bat, defentsarako, autodefentsarako, eta pixket hortik sortzen dela, ez? Haiek Navarralekoek nik baino gehiago dakite hori buruz, ni ez naiz historialaria, ni afizionatua eta, bai, izan daiteke erabat ados horrekin, no? Beti izan da Nafarroa, leku bat pasatzeko inbazioa guztiak, no? Godoak edakiz eta, bueno, eta orduan, hori, bai, elkartzeko eta defensa egiteko, bai, modu bat izan daiteke. Ba hortxen, ez du erran, oraindik ezkara solastu, Koldo eskultura bera nola den, berez hori da egin duzuena, eskultura honek badu simbologia berezi bat uste dut, konta ikustu? Bai, hori, ez dugu nahi egin eskultura bat nola izango nuke, betiko nola, hori tipo bat espatarekin edo harria gotatzen eta ez dakit, beste simbologia erabat ezberdina. Dira eskultura, dira hiru talde, pertsonen hiru talde ezberdinak, eta hori
artistak, patxaldunatek, hobe kontatuko luke, baina saiatuko naiz pixka bat egiteko hori, simbologia hori azaltzeko. Dira 3 talde, talde bat da, horko luzaideko edo horko biztanleak. Bestea dira, baiarakoak eta ingurukoek biztanleak, bai iparraldekoak, baita hegoaldekoak. Zehaztu, garai hortan denak elkarri. Iparraldekoak eta hegoaldekoak. Eta hirugarrena da, baita ere, talde horiek, baina baita ere, Euskal Herri osoko biztanleak etorri joan zirenara egiteko batalla karlomanoaren kontra. Eta baita ere ikusten dira denak berak esaten du, Patxik esaten du, perfilak ziren dira eta horrela, batzuk agertzen dira zuhaitzen atzekaldean, izkutuak, eta horrela Karlomagnoen gudariek horrela ikusten ziren, omen da, hemengo gudariak, zuhaitzen artean, izkutuak eta perfilak. Gerrilleroak modukoak. Eta agertzen dira emakumeak baita ere, gizonak eta emakume bat haurdun. Eta haurdun hori, emakume horrek, hor zegoen aurra da etorkizunako Pamplonako Eduineko erresuma. Eta haunditzen hori azalpen pizka bat Euskal Herriko etorkizuna hor dago. Hori da pizka bat simbologia. Utzi dugu aparte hori nola, lehen esan dut, hori ez epikoa, baizik eta pizka bat beste modukoa. Humanoagoa igual, ez? Humanoagoa, gizatiarragoa. Bai, hori. Hor daude personak nola pentsatu du artistak hori izan ziren, herriko jendeak eta... Hori da. Koldo, beraz, egongo da hor eskultura hori bisitatzeko aukera, baina 2023an posible da edo hau ja ikusten alda? Bai, ikusten alda, ja jarrita dago, oraindik ez dugu jarri plaka eta baina hor dago eskultura eta datorren urtean espero dugu egiteko ekintza batzuk inauguratzeko, abuztuaren 15 eta egun horretan. Nola baitere, moixen ez? Kontrahistoria bat egiten hor, kontraeskultura batekin, gu nafarrek azteko kontatzen gure historia. Gure historia bai. Hortxen, Orreaga Fundazioak egin duen ekimen hau, beraiek sustatutako memoria ariketa hau, irakurketa hau, memoria ariketa hori burdinean, ez dizut galdetu, burdinez egin. Bai, burdinez hori altzairuz nahi ditzen diote. Epeldutako altzairu... Altzairu korten ditzen diote hori oxidatua edo nagoen eta, deigarria da. Lau pabos metro alturekoa eta oso polita eta merezi du ala joatea eta bakoitza bere omenaldia egitea. Hortxen, gure nafarren historia zarra, material berriekin eta buru berriekin nola baitere oroitarazikoa eta bildutakoa. Koldo, antzen dago ikusgai, mila esker honditzen egin duzen lan guzi horrengatik. Gauzatxo bat gustatuko izaidak esatea. Gauza kuriosoa herri hontan, Nafarroa edo Euskal Herrian hontan, monumentuak. Badaukagu San Ignacio de Loyola, ez dakit zer, el Monumento de los Caídos, nork egiten du monumentu horiek? Botereanak. Daukagu Noaingoa, Amaiurkoa, orain hau, nork egin du hau?
herria. Beste bat prestatzen ari da, eta Foruena ere bai. Foruena ere bai, astut, baina hori herriarena egine. Eta orain daukagu beste bat, prestatzen ari dira eta Fallan, Mariskal Pedro de Navarra bat eskultura jartzeko, datorren hilabetean, uste dut. Eta nork egin du? Herriak. Ez autoritateak, ez gobernua, baizik eta beti, hemen konkistatua garela eta inbadituak, baina mantentzen gara. Batetik edo bestera, aurrera goaz. Zona. Herria eta boterea, baina, herria ere antolatzen delik izaten du boterea. Oso goixen egin duzu hain zuzen ere, Anorreagan. Bai. Beraz, hoixen, zuen ekarpena, Nafarroko historiari, hor mugarri hori inoiz ezatzen erraten genuen bezala, gainera, ederra, orain 1922an egitea ere bai, oroitzeko ere garaipenekin hasi ginela hemen Nafarroan. Koldo, hemen utziko dugu, gaurko bilera elkarrizketa hau motxia marra izaten alda, baina seguro nahi zagoen dela aukera, han bertan, Horreagan, nonbait, informazio gehiago aurkitzeko eta nire guztia sakontzeko. Gu gaude prest hori egiteko edozein, gure historia zabaltzeko, prest gaude edozein momentuan hori da gure lana. Ez da txikia, Koldo. Mila esker zuei eta horrengo arte. Eta ikus dezagun Iruñeko udalean ze albiste dauden. Topaketen ondoren erakusketa kolektibo bat eskaintzen du ekitaldi honek artista belaunaldi baten ibilbidean izan zuen eraginari buruz. Ziudadelako Armen Aretoko lehen solairuan ikus daiteke erakusketa urtarrilaren 8 arte. Baita ere, Adinekoen Udal Kontseiluak gaur goizean aztertuko du bere araudiaren aldaketa eta hiriko biztanleria horri zuzendutako programak. Adinekoen erakundei harrera egin die gaur goizean udalbatzak adineko pertsonen nazioarteko egunean. Horrez gain, Iruñeko udalak diru laguntza kendu dio Alde Zaharreko jai batzordeari, Aldapako Sanferminetan etako 3 presoren aldeko ekitaldi bat programatzeagatik. Elkarteak 5.791 euro jaso zituen jaiak antolatzeko eta orain itzuli egin beharko ditu. Astearte honetan Santiago Ramón y Cajal zientzialariaren inguruko jarduera zikloa hasiko da. Proposamenean Iruñeko udalak, Nafarroko Unibertsitateko Zientzia Museoak eta Planetarioak parte hartzen dute. Ikastetxe, ikastola, elkarte eta kirol klubetako taldeek urriaren 14 arte izango dute izena emateko. 8-11 urte bitarteko taldeentzako jolas lehiaketa honek gizarteratzearen, hezkidetzaren eta berdintasunaren aldeko apustu berezia egiten du. Usotara gatea erraten dugulik beti etortzen zaigu burura, eiza postura joatea eta arrat eskopetarekin joatea, baina usoak ez dira bakarrik modu horretan eizatzen edo hartzen, badiren modu gehiago, eta zuzen ere horren adibide ustut bakarretakoa Txalarren bertan dugula. Txalarreko usategiak izeneko eiza mota hori, eta urtero bezala, okerrez banago, urriaren 1-etik azaroaren 20-ra irekitzen da usategiek erabiltzeko, usategietan eizatzeko aukera hori, eta hain zuzen ere gaurkoan Txalarko usategien kontu aritzeko Laura Eliza Goienekin gaude, horko, gida izaten dena, egoten dena bertan erakusten zer egiten den, eta gaur guri ere erakutsiko dugu zer egiten duten bertan, beraz, Laura, ongi etorria, mil esker etortzeagatik. Eskerrik asko, zuri gonbidatzeagatik. Laura, lehenik eta behin, zergatik urriaren 1-etik azaroaren 20-ra, hola izaten da urtero? Bai, berez datak beti berdinak izaten dire. Normalki kointziditzen du uso pasarekin. Udazkeneko migrazioarekin, usoak nola joaten diren,
Europa iparraldetik lehen Afrikaraino, orain ja Espainiako alderaino, hori, hortik koinziditzen du data horien artean izaten dela pasa. Beti eguraldien arabera, orain gero eta bero gehiago nola egiten duen, ja izaten da gehi urriaren bukaera, baina, bueno, datak momentuz behintzat berdinak mantentzen dire. Eta usuek badakite urrian batan... Ez, usuek hortik badute gu baino bentaja gehiago, ez dute egutegirik, baina badute hor ez dakitze zera, badakitela hotza dagolikan, ja abitu behar direla negua pasatzera leku epelagora, bai. Eta hortaz, data horiek, ez dakit data horiek, Laura, aldatzen ari dira makizora aldaketa klimatikoakin eta bar, ez dakit aldatzen ari den uso pasaren garaia? Bai, berez, ohitura beraiena aldatzen da, aldatzen ari da. Orain, lehen uso pagausoak direla gehiena izatzen direnak, hori, pilarikatako, urria erdialderako, ja izaten zen pasa desentea, eta bain gehienak ja urri bukaera, zaro hasiera, anitzez beranduago etortzen dire. Hori nabaritzen da, pila bat, bai. Bueno, usategien kontuarekin hasteko, ni bezalako inkulto endako ez dugula ongi ezagutzen, lehenik eta behin. Hemen hiriko kaleko usoak eta hango usoak ez dire berdinak. Ez dute deus ikustekorik, bai, hauniz jende etortzen zait hori, zuk errate duzu bezala hiritik eta zen azka. Baina honi beti erraten diet, hartzen dituguna kirolariak direla. Azkenean desberdindu behar da pixko bat, eta jaten dutena ere azkenean hartua da, ezkurrak dire, erren edut gauza sanoa jaten dute ez dire zikinak, eta gainera haragia bera ere indartsua da, azkenean milaka kilometro daite dituzte, orduan pixko desberdinak dire bai. Orduen zeruko xauek edo zeruko arratoiak izatearena hori da pixket pertzepzio urbanita. Bai, klaro, azken finean, hemen hirietan dauden usoak, zikinkere jate dute, kaka egite dute, normala den bezala, eta azkenean, bueno, hori beharrez tiren lekuan daude ere bai, orduan, horregatik daukate olako zera bat, baina azkenean animali basak, bertze animali guziek bezala, usoak ere aski sanoa dire, bere papera betetzen dute, hasi que... Eta pentsatzen dut garai batean hasi zirela, ez? Usoa, nolabait ere espezie bat edo gero eta gehiago hirietan txertatzen eta handik ere igual pixketez. Bai, ez dakit azkenean gustoko leku hartu izan entzuten edo janaria hartzen zutena ez dakit zergatik, baina bai. Home, Etxalarretik Pastu Barrian, Iruñen gelditzen albazara hor pixketez. Bai. Igual nik ere ingo nuen, azkenean komodora, beraiek ere errexena zer den, orainen dute. Laura, erran dut, eizatzeko bertze modu bat dela. Hau ala da? Bai, hori da. Gainera guk eizatu baino usoa harrapatu erraten dugu. Ze azkenean da kontzeptu bat arras desberdina. Ze azkenean eiza beti ez, zuk erran duzun bezala, lotzen dugu eskopetekin eta bar, baino Han Etxalarren egiten dena da uso hartu. Sareak erabiltzen ditugu, erraminta batzuk erabiltzen ditugu, eta usoa bizirik hartzen duguan sare azpian. Gero ja, zer egiten dugun, egia da gehienak hiltzen direla, jateko, azkenean kazuela prestatzeko, baina batzuk bizirik ere uzten dire, inkluso batzuk anilatu egiten dire, erraneot usoa harrapatzen dugu, eta gero ja horrekin zer egiten dugun, bertze nahi duguna egiten aldugu. Bere garaian, hasieran pentsatzen dut, helburua nola ez, jatekoa lortzea. Hori da, bai, azken finean horrela izatzen eramaki ditugu 600 urte baino gehiago. Orduan etzen ez afizioa, ez denbora pasa, ez deus, orduan zen beharra eta hortik heldu da ere orain daukaguna. Baina, orain mantentzen da tradizioagatik, baina lehen zen guztiz beharrezkoa. 600 urte eta Etxalarren egin dena da berreskuratu, ondizetan gertotan bezala, edo segitu du? Segitu du, urtez urte segitu du berez urtero usoak harrapatzen. Bai izan dire hor gerra garaitan, eritasunak zeudenean eta bar, urte batzuk nahiko dudosoak, osarategiak azkenean mugan daude, Sara eta Etxalar artean daude, hau da, sareak Etxalarren daude, baina gainontzeko tropa guztiak Sarako lurretan daude, orduan mugak isten zirenean ezin zuten eizarik egin, ze ezin zuten usoak sareetara eraman. Orduan urte batzuk hor izan ziren, igual ez zutela egunero jartzen, baina posible zutenean edo ez dakit soldadurik ez zegoenean edo aukera zeukatenean, igotzen zirela, eta gero berez bada historio bat, usazale batek kontatu zidana, adibidez, etortzen omen zen guarda mugak istera,
Eta orduan, karo, beraiek goizean joaten ziren eiza egitera, baina bazeukaten mutil gazteena edo bidaltzen zuten guarda bizikletaz etortzen zen lekura, orduan guarda heldu zenean, bizten zuen sua, eta suak botatzen zuen kiarekin, gainontzeko usazale guztie bazekiten heldu zela guarda, eta ja pasatzen ziren bertzaldera. Orduan, olako sistemei esker, lortu dugu behintzat urtez urte segitu ahal izatea. Ze berez gainera, ez daki seguro legean nola den, baina urte bat edo biz ez palima dire sareak jartzen, ja eskubidea edo sare zeitzatzeko eskubidea galtzen da. Orduan, beharrezkoa da urtero, ez dakit 10 egun edo egun batzuz behintzat jartzea, hori ez, segitu ahal izateko honekin. Eta honi esker, momentuz urtero egin dago dakigula. Galtzen da, legedian hola dagoelako, nola baitere, ez baduzu erabiltzen, galtzen duzu aukera, eta ja ez dago... Hori da, ze berez gainera, etxalarren bakarrik dago sare bidez ehizatzeko eskubidea. Eta eskubide hori da, 6 urteko tradizioa dagoelako. Baina hori, erratu dizuten bezala, espada tradizio hori mantentzeko modurik, eskubidea galtzeko arriskua dago. Orduan, bai egia da, Nafarroko gobernuak gazteleraz bien de interes kultural edo bezala izendatua dagoela, pixko bat bermatzeko ez dela galduko, baina, bueno, printzipioz hola da. Ez da galduko, zeren toki hondizetan bai galdu da, ezta? Bai, hori da. Irakurri non baiten, Espainiar penintsularen barnean, toki bakarra edo bakarrenetako dela, hala da? Hori da, gaur egun Pirinioen hegoaldetik bakarra da daukaguna. Egia da ere, iparraldean, badaudela bederatzi usategi mantentzen dutela baitere sarezko eiza. Batzuk saran bertan, hau da mugaz bertzaldean, saratarrek badituzte beraien sareak, gero Eskixen, Beorlegi, Lekunberri iparraldekoa, badaude bertze 8 usategi baitere mantentzen dutela sare bidezko uso harrapaketa, baina hegoaldetik bakarra da. Lehen, uste dut, Orreaga inguruan egiten zela adibidez, hori galdu zen, eta gero, dokumentu zarretan, ageri dira argazki batzuk ez, zuhaitzak lerrotan bezala, eta itxuraz, hor sareak jarriko zituzten, badaude, olako pista batzuk ematen dituztenak, eta seguro leku gehiotan daudela, baina momentuz bizirik mantentzen den lekua etxalar bakarrik da. Karo, Iberiar nahi badu handiz ikusteko, horrek kontatuko dugu, baina geografiarekin, ez? Orduen, karo, Iberiar penintsulan edo zein tokitan ezin duzu jarri, ez? Usuek izan dute bere pasabidea, eta hori jartzen alko duzu, mendi eremuetan, ez? Nola baitere, lepoak aurkitzen dituzten tokietan. Hori da. Azken finean, etxalar da, hor iparraldetik heldu direnan, lehenengo mendiak dire, eta gainera Pirinio guztitan da Kataluniarekin batera altuera bajuena duten mendiak dire, gu 450 metrotan bakarrik gaude. Orduan, karo, uso guziak aprobetxatzen dute bide hori pasatzeko eta horregatik pasatzen dire hainbertze uso. Hau da, ikusiz usoak nondik pasatzen ziren, horren arabera jarriak izanen zirela pentsatzen dut. Bai. Nola baitera, jendako autopista bat edo bat. Hori da. Bai, gaur egun egia da, beraien ibilbideak aldatzen ari direla, ze txalarrez gain pasatzen dire itsaso aldetik, eta, baituzte olako alternatiba batzuk, baina berez pasabide tradizionala edo horkoa izango litzake. Bai. Konta iguzu pixket, alduzu moduan behintzat, nola funtzionatzen du harrapaketa modu honek? Bai, printzipioz, sarezko uso harrapaketa egiten da talde lanean. 12 usazale aritzen dire usoak sarez harrapatzen. Beraiek hori, ez dute izturi izena hartzen, usazale izena dute. Orduan, 8 usazale hauetatik, 12 usazale hauetatik 8 daude trepetan. Trepak dire olako 15 metroko dorre dorre antzeko batzuk, goian daukate olako metro karratu bateko struktura bat, eta hor aritzen da lanean usazale bat bakoitzean. Orduan, trepa edo abat hauek daude mendiaren 2 magaletan. Hau da, mendiak berak egiten du olako enbudu formako bat, eta magal bakoitzean jartzen dituzte trepak bat bertzeatik igual 100 metrotara dola. Orduan, badaude 3 trepa eskuineko magalean eta bertze 5 ezkerreko magalean. Hauetatik lan egiten dute enbudu natural forma horren bukaerara usoak izitzen edo bideratzen. Eta puntu estuenean daude sareak, 6 sare direla denetara. Orduan,
Trepa hoetatik lan egiten dute erraminta berezi batzukin, ez dute inolako armarik erabiltzen, alde batetik erabiltzen dute paleta, dela hemen eskutan daukaten erraminta hau, pago egurrez eginiko erraminta simple bada, ikuste duzu bezala, eta xuriz margotua da. Orduan, trepetan dauden usazalek, botatzen dizkiote paleta hauek usoen azpira, eta usoak beruntz egiten dute. Hau ideia da, azpira, hori da. Ideia da, usuek uste dutela paleta hauek belatzak edo hegazti harrapariak direla, belatzak ere dituzte, gaztera zalkon peregrino deitzen duguna. Lepoaldea xuria dute eta usoak ehizatzen dituzte, egiazki. Orduan, ideia da, uste dutela, atakatzera heldu direla, harrapari bat heldu zaiela, eta beraien burua zuhaitz artean babesten saiatzen direla. Hau da pixkoat ehiza guztiaren oinarria, hau gabe ezingo genuke ehizarik egin, ze lortzen dugu usoak altuera bajoagoan etortzea. Hori alde batetik, eta gero bertzaldetik, nahiko kuriosoa da bai, bertzalde daude zatarrak, direla metro bateko makil bat, trapo xuri batekin. Eta honekin egiten dute trapu astindu, soinu egin eta oihu egin, orduan bi aldetatik nola oihu egiten dioten, joaten dire izitzen poliki-poliki eskuinezker, poliki-poliki sareetara bideratzeko. Orduan, bi erraminta simple hauekin lortzen dugu uso banduak osorik guk nahi dugun lekura eramatea, teorian. Eta gero, bukaeran, jakokatzen dire sareak dire, 20-25 metroko zabalera eta altuera duten sare handi batzuk dire, zuhaitz lerroen artean kokatuak, eta holako 45 graduko angulo batean izango baleirak bezala. Orduan, usoak beraien lana ongi egin baldin badute, ekartzeko lana, usoak justo sarearen azpian daudenean, hemen dagoen usazalea palanka bate tire egin, eta sarearen aurreko aldea lurrera erortzen da. Orduan, usoa gelditzen dire lurra eta sarearen artean harrapatuak. Orduan, erraten nuen bezala, denak bizirik daude, baino harrapatuak dauzkagu. Eta hori, izan entzen pixko bat, errepikatzen dena bandu bakoitzarekin edo hortan saiatzen dire behintzat. Hori da pixko bat. Baitu dut galdera hondit. Bai, pentsatzen dut. Hola labur erraitean gauza berri handitz izaten dire. Ostra, hola ituta nahiko primitiboa. Impresionantea da edo, ez egi primitiboa, baina nahiko ikusgarria, seguro, ikusgarria. Bai, tokatzen bazaitzu ikusgarria. Lehenik eta behin, zenbat, ez dakit, hau dena ze luzeran egiten da, zenbat denborean ikusten dire etortzen, ez dakit. Non dago lehenengo trepa, nola baita? Trepak batetik bertzera igual 100 metroko distantzian izan dire, baina eremuan ikerran nuke kilometro bateko bueltan dabilela, gutxi goiti beti. Eta gero denbora nahiz motxa izaten da. Nik errate duten guzti hau, minutu erdi batean pasatzen malin badaia, ondia da. Karo, usoak heldu dire, eta hasten dire denako juka denak erua bezala. Osa, ez du pixketa, azalduzu kamara lentan, ez? Hori da. Geroan dena... Bai, pasatzen da, zaudelan, maten du ez dagoela deus, eta derrepente hasten da korneta jotzen, korneta gero azalduko izu zer den ere, korneta jotzen du, denako juka hasten dire, eta karo, espakizu ze pasatzen den, galtzen zara. Baina, hola jakinta, hori da pixkoat egitutena, ez? Saiatzen dire, usoak izitzen bideratzen saretara, eta saretan hartzeko. Baina hori, motxa izaten da, bai. Minuto erdia. Nik erran nuke hortik, segun, klaro, dena xuxen joaten malima da, hau da, zuzenean sareta joaten badie, batzutan buelta ematen dute, berriz bueltan ekartzen dituzte, hola luzatzen alda, baina, nik erran nuke normalki hola izaten dena dela. Claro, usoak tortzen dire abiadura handian. Hori da, eta haizaren arabera ere aldatzen da beraien abiadura. Hemen saiatzen gara, iparra haizarekin hobe izaten da, ze ehiztarien normalean hego-haizean nahiago izaten dute, baina hemen iparrarekin abiadura handiagoan etortzen dire, eta gainera nerbio gehiago dute, hotz horrekin minberego dire paletari. Orduan, batzutan aski da paleta bat, efektu hori egiteko, hego-haizearekin hasten dire, ez dute kasuik egiten, honitzez zailago izaten da, baina iparrarekin hori ez, nahiago izaten da, zerreixago da lanerako. Eta paletarena ikusten da, nola bitera ikusten duzu bandoak egiten duela behera? Bai, da, gainera efektua haitz fuertea izaten da. Hola, ongi hartzen badute makila, zerratu izut, nik hasi vertikalean jaisten dire, hegalak bildu eta joaten dire, bai,
haitz efektu fuertea da, bai. Eta ze derra, animalioek funtzionatzen dute talde bat bezala, ez? Bai, hori da. Zei, kasi organismo bat izango balira. Hori da, bai. Zuk, paleta botatzerakoan ere badu bere gauza, ze saiatzen dire beti, ni ez naiz aritua, pixko bat jakina baino, aritua ez, baina, zu botatzen bali moduzu bandoaren erdira, antzineko usoek ez dute ikusi, baina atzekoek bai, ordu niten du bakarrik bando erdia, baina hasierako usoei egiten badiozu, denak atzetik segitzen diote, eta hori. Baina, bandoaren tamainoaren arabera. Ze bando, izaiten da sasoian egun bat pasatzen direla, milaka eta bandoiek sobera handiak dire. Ze, batzuk egiten diote, gero atzekoak igual nasten dire, izaten da sobera eromena. Baina hori, egun usoko bando horiek izaten dire pixko bat, bai denak elkarrekin joateko hoberenak, edo, hoik ja handia izan nintzen, baina, hori, bizpahiru dozenako bandoak manejatzeko denak elkarrekin ibiltzen dire. Eta hartzen direlik sareekin, zer hartzen dira, 70 uso edo... Segun, batzutan, zero, ez du erran nahi sarea botatzean, pasatzen alda sarea botata gainetik pasatzen direla, edo sarea berandu egi bota bali maduzu, rebotatuta atzera joaten dira, orduan, erori bali madire, zerran dizutik, normalena, bizpahiru usotik, bizpahiru dozenatara, sare bakoitzean. Orduan, izaten alda sare bat bakarrik botatua, zarete aldire bizpahiru sare aldi berean, edo sare guztiak alde beren botatuak. Orduan, bando bakoitza mundu bada, orduan desberdin da aldiro. Eta sarea botatzearena nolabait ere hori da funtzio garrantzitsuena edo, ez da garrantzitsuena, baino zaiena edo klabena. Bai, klabetako bat, bai, baina, denak dire klabeak. Azkenean, batek behar baino lehenago paleta botatzen badu, ondatzen du bando hori. Denak dire, nik uste denak dire beharrezkoak, hor talde lana aitzaiz beharrezkoa da. Azkenean kornetadunak ere, pixkoa kontrolatu behar du, noiz heldu dire, noiz ez, txatarrak ere ez ditutzi berreskautzera, hori ez, sarea botatzen duena da makurra goz, azkenin bertzik ongi egin dute beraien lana, baina justo bukaerako puntua faltatu da, baina hor denak pertsona gara eta denak egin dezakegu huts, baina nik uste denak diren importanteak hor, bai. Eta kornetarena aipatu duzu? Bai, korneta da pixko bat alde batetik abisatzeko mundu guztia usoak heldu direla eta bisitariak eta dena gordetzeko eta bar, baina funtzio nagusia izaten, eta usazaleak beraiek ohartzeko ere, azkenik batek ikusten du bandoa, baina ez durra nahi 12 lagunek ikusi dutela. Orduan kornetarekin badakite erne jarri behar dutela, elkarri erraiten diote ze parajetan dagoen usoa eta denak arat begira jartzen dira, orduan talde guztiak badaki usoak heldu direla, eta gero bertze funtzioa, pixko funtzio nagusia izanen dena da usazaleak eta ehiztariak antolatzea. Izan ere, mendimagal hortan ez da uso harrapaketa tradizionala bakarrik burutzen, ehiztariak, eskopetazko ehiztariak ere badaude. Justo, nik errandudan enbudu natural hortan, lehenengo filan erranen genuke daude usazalea, beraie dute preferentzia, baina beraien atzekaldean badaude 20 ehizako postu. Orduan, korneta bat entzuten denean, atzekoek ezin dute tirorik egin, beti aurrekoek isiltasuna behar dutelako, usoak engainatzeko, eta aurreko lana bukatu denean, aditzen ditugu 2 korneta, eta orduan hasten dire atzean daudenak guztiak tiroka. Ze sare gainetik eskautzen bali badire, hartzen dituzte eskopetekin. Orduan, pixkoat korneta honekin erraten dugu nork lan egin behar duen, eta noiz, pixkoat bi taldeak antolatzeko sistema bat da edo. WhatsApp talde bat, baina kornetarekin. Bai, erraten jatea honitzaldiz, kontua da mugan daudenez ez dugula kasi kobertura honik ere, hasi que ez da WhatsAppak ere ez du egitenan. Laura, badu honek solaski kontu bat fondoka ere nahiko interesgarria da talde lan bat dela, ez? Hori da. Komunian egiten dela. Eta hor solaski bada kontraste nahiko handia
bertze eiza motarekin ez, eskopetarekin, bai. hor zaudezu zure dispositibo teknologikoarekin ez, Hori da. tiro egiten zure postuan, ez nolabait ere pribatuago da, eta hau da erabat talde lana komunitatearekin komunitarioa. Hori da. Hori ere da, pixko bat usategi desberdintzen dituena eta eiza mota hau desberdintzen duena, hor bat joanta ez du deus egiten. Hor azken finean, elkar laguntza, elkar ulertzea, koordinatuak egon behar dute, hor beharrezkoa da hori, ez? Pixko eta aipatzen duzuna talde horrek kriston garrantzia du, eta talde hori elkartu egotea da pixko bat funtsezkoa hori garatzeko. Ze, karo, hori gaur egun ez erresa, ze hor azkenean gaude 50 egunez, urriaren batetik azaroaren 20ra. Orduan saiatzen gara, ez, osazale talde hau beti ere berdina izaten, pixko bat esperientzia izateko, jakiteko noiz bota berden paletan, noiz lan egin, nola, eta, karo, 50 egunez, asteleretik igandera. Han daudenak, azkenean, voluntarioak dire, bolondresak dire, eta beraien lanak dituzte, eta ez dute 50 egun ez ditugu inorreko por. Orduan, gaur egun, zaila da talde hori elkartzea hutsa. Azkenean, batzek hartzen ditu, 15 egun hartzen ditu por, bertze 15, baina horri mar da kriston puzle batzuk gau ez lan egite dute egunez joateko arat, baina, klaro, eske 12 espado da 12, ez da deus egitekorik. Baina gaur egun geuta zailago da, hori ez, taldea lortzea, bera. Eta, ez egit, nolabait ere izteko, sentsazioa dut, hala ere, zailtasunak izan ere, oraindik ere jendeak, seguro hartzen dituela oporrak joateko eta ez, erran nahi dut, badu zerbait engantzatzen duena, ez egit ez, pentsatzen nahiko emozionantea izan barra duela, ez, adrenalina punto bat. Bai, hori da, azkenean borondate dun jendea badago pila bat, asteburutan tortzen di bolondres pila bat laguntzera, eta hori. Baina ez terresa, ze, karo, zuk erratuzun adrenalina hori da, 50 egunetik bat, edo 2, 3 gehienez, eta egoten diren egunean 11 ordutatik, egun fuerte bat balima da, dire ordu batzuk. Baina hor badaude bertze hainbat eta hainbat ordu deus egin gabe pasatzen duzunak. Eta hori ere gogorra da. Erran nahi dut, momentu motx hoien esperuan, pasatzen dituzu egunak, astiak, eta hori, nahiko gogorra izatzen da ere. Baina bai, hori ez, borondatea, gero ere, ez dakit nik uste, ez dakit, azkenean gure kulturaren parte dela, eta gure, ez dakit, gure arbasoek egindako hainbertze eta hainbertze urtetako lana, ez dugu olola galtzera utzi nahi, orduan, ez dakit, azaltzeko zaila da, baina, bada puntu batez, guk ardura bezala hartzen dugula, hori bizirik mantentzeko bezala, ez dakit, nola azaldu, baina da azkenean sentimentu bat da, ez? Hain gurea den eta hain bakarra den gauza bat, galtzera ez usteko horrek ematen digu pixko bat indarra. Karo, bai, kasu honetan berezitasun horrengatik ez da inerresa ikustera joateko, nolabait ere, ez? Bai, zure nolabait ere azalpenak entzutea, ez, gida bezala, hau egiten dagoela, baino ez dugu egin behar ideia joatea ikustera etxalarkusategia dela joatea ikustera nola izatzen dituzten, zeren hori da gehiago zortea hundia izan behar duzu ikusteko. Hori da, bai, hori azkenean naturaren esku dago, nik beti arrati dut bizitari, nik bizita normalinen dizuet, usatzaleek egonen dire lanean edo ez, ze gertatu daiteke bizita egun hortan euria egitea eta beraiek sarerik ez paratzea, bizita berdin egiten dut, baina ikustea hori ja zortearen arabera, ez? Badago jendia 15 egun ziren txinatar batzuk etorri zirenak grabatzera 15 egun eta joan ziren deus gabe. Eta bertze batzuk joaten direla eta lehenengo egunean badutela suertea eta ikusten dutela. Gero bizitetan bai sartzen gara, ez, normalki jendea uzten dugu bakarrik sare atzekaldean, azkenen aurrera pasatzera uzten baldin bagenu, ezinko genuke izarik egin, ze usuak izituko lituzkete. Orduan bizitekin bai sartzen gara, ez, barrura, pixko bat nerekin jakinez non egon gaitezken eta nonez, eta suertatu izan zait, azalpenak ematen ditudan bitartean lanean egotea, eta ikustea parez pare, hori ez, prozesu guzia nola izaten den. Baina errati izote 180ean edola zaila izaten dela, bai. Baina, gutxi batzuk sortea izaten dute, bai. Eta hala ere, pentsatzen dut, publikoak ze harrera izaten du, harritzen dire? Bai, tokatzen zaienak ikustea gustatzen zaie, bai. Azkenean, egia da gaur egun ez, eiza berak fama ez duela sobera ona, orduan batzuk etortzen dire, pixko atola,
Eta gero ja kontatzen diezunean eta zer pasatzen den, eta hori, eta ja ikusten baldin baute, ja galtzen den, ostras, pues hau badu bertze, ez? Bertze gauza bat da, hau. Eta honiz konten gelditzen dire normalki, bai. Laura, hemen utziko dugu, badire badakit seguro bertze 1000 eta bat gauza kontatzeko xietasunak, eta batzutan hor egoten da gainera politena, ez? Bai, Duritzen zait, bueno, esperientzia eta jarduera eski berezia eta interesgarria, eta seguraski gu ingurukoan nibera bastandarra naiz, eta ez dugula ezagutzen, ez gara kontziente, ez baduen berezitasun horretaz, polemikak aparte, bueno, behintzat tradizio bezala edo ekimen kultural bezala, balio handiko zerbait. Laura, hemen utziko dugu, eta nahi duenak, hoxen, bisita gidatuak, hemen ditut, bueno, pentsatze dut egongo dire zenbakiak eta bilatzeko interneten bilatuta. Hori da, bai, hoxen, hor egonen gara, telefono hori da pixkoneria, orduan nahi duena bisitatu, niri deitu eta honen gile. Laura, mila esker handiz, tortzegatik eta hodena kontatzegatik. Bai, zueri, gonbidatzegatik. Hauxen dena gaurkoz, magazinean, bihar ere asteartean hemen izanen gaituzu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.